Arratsaldeon ikusentzule adiskideok. Azkoitiko Ama Birjinaren jasokundearen parrokian gaituzue. Jaunaren azken afaria ospatzen dugun arratsalde honetan. Azkoitia Gipuzkoako Urola erdi eskualdeko udalerria da. Iparraldean Debarekin egiten du muga. Hegoaldean Antzuola, Urretxu eta Zumarraga ditu. Ekialdean Azpeitia. Eta mendebaldean Mendaro, Soraluze eta Elgoibar ditu. Gizakia ingurune honetan Europar neolitiko garaitik bizi da. Izarraitzen dauden Marikrutzeko trikuharriek erakusten duten bezala. Herritik hurbil ere Muino Hondiko kastroa dago, izen bereko mendian, Burdinaren garaiko kokalekua. Azkoitiko lehen hiri esparrua izan zen San Martingo kokaleku zaharrean, erromatar garaiko berankorreko eta goi erdiaroko aurkikuntzak nabarmentzen dira. Azkoitia izenak, Aitzaren goialdean dagoen tokia esan nahi du seguruenik, baina erdiarotik Iraurgi izenarekin ezagutzen da. Iraurgi Araneko lehen idatzizko erreferentzia 12. mendearen bukaerakoa da. Bertan, Baldako Santa Maria Eliza aipatzen da. Eliza honen arrastoak hilarrian gordetzen dira, Balda etxearen inguruko lurretan. Aspalditik gertatzen ziren etengabeko borrokek eraginda, behar bada, Azkoitiko herriak Alfonso XI gaztelakoa erregeari hiribildu izatearen pribilegioa eskatu zion, hirigune gisa Iraurgiko goiko aldea hartuz. Bandoen arteko borrokek jarraitzen zutenez, San Martingo biztanleek hiribildua Urola ibaiaren beste aldera eramateko eskatu zuten, Baldatarren etxearen lurren ondora, segurtasun arrazoiengatik. Hau 1391ko urtarrilaren 9 gertatu zen. Hemen markatzen da herriaren sorreraren eguna. 16. mendearen hasieran, Baldako Santa Maria Eliza behin betiko hiribilduaren barrura eraman zen, Fernando Lehenengoa Gaztelako erregearen aginduz. Mende honetan, Azkoitiak pisu handia hartu zuen probintzian, eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren 4 egoitza ibiltarietako bat eta korregidorearen egoitzetako bat bihurtu zen. 1776an, laboreen garestitzearen eta prezio eta horniduraren politika ofizialaren ondorioz, Gipuzkoako hiribilduetan gertatu zen matxinada Urolako herri honetan sortu zen, eta berehala herrialde osora zabaldu zen. 19. mendean gerra karlistak egin ziren, eta Burdinoletan oinarritutako ekonomia amaitu zen. Gertakari horiek eragin handia izan zuten Azkoitian. Garai hartan industrializazioa sortu zen, ehungintzaren fabrikazioa nagusi zen, eta hiriaren eskalaren aldaketaren ondorioz, hiria gune zaharretik eta lehen arrabaletatik kanpo zabaldu zen, gehienek alde zaharrean bizitzen jarraitzen bazuten ere. 20. mendean, industrian oinarritutako ekonomia baterantz bideratzen da herria. 1920an, Urolako trena sortu zen eta horrek gorakada demografiko handia ekarri zuen. Bizitokiak jatorriko gunetik kanpora irten ziren eta Azkoiti berria zabaltzen hasi zen. Batez ere 1960ko hamarkadatik aurrera. Azkoitia Gipuzkoako hirigune garrantzitsua izan da mendeetan zehar, baina 20. mendeko industrializazioak ez zion ekarri beste herri batzuei bezala biztanleen hazkunde nabarmenik. 21. mendearen lehen hamarkadan biztanle kopurua berriro handitu zen. Gaur egun 12.000 biztanle inguru ditu.
Eta orain, Azkoitiko Ama Birjinaren jasokundearen parrokian ospatuko dugun ostegun santu honetako elizkizunari hasiera emateko prestatuko gara. Batzarburu parrokiko apaiz arduraduna izango dugu, Felix Azurmendi. Kantuan parrokiko abesbatza arituko da, Ignacio Alberdiren zuzendaritzapean. Organoan, Jose Luis Franchesena. Arratsaldeon, zenideok. Eukaristia honetan hasten dugu urteko jai nagusia, Pasko hiruurrena, Jaunaren heriotz eta piztuera. Ostegun santuz, Jesus bere ikasleekin bildu zen bere azken afaria egiteko. Elkar maitasuna oinarri harturik. Gaur, gu ere Jaunaren mai inguruan biltzen gara. Herriaren erdian Kristau fededunen elkarte gara eta gainera elkarte bizi. Harrera honekoa eta evangelizatzailea izan nahi dugu. Berak Kristoren gorputz egiten gaitu gauden tokietan. Bere inguruan biltzen garen bakoitzean elkarte gara. Gaurko eguna, Eukaristiaren eguna, maitasunaren eguna, eta elkartearen eguna dugu, eta honek elkarren arteko zerbitzua eta maitasuna gogoratzen dizkigu. Az ezagun zutik Eukaristia hau abestuaz bihotz batez. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jangoiko gure aitaren eta Jesu Kristo gure Jaunaren, grazia eta bakea zuekin.
Arratsaldeon eta ongi etorri bertakoak, azkoitiarrak eta eteberen bidez gurekin zaudeten guztiak. Maiz eseri izan zen Jesus, hainbatekin mai inguruan eta batez ere bekatariekin. Ostegun santu arratsalde honetan gu eseriarazi gaitu berarekin batera. Pozik eta esker onez gaude hemen. Eskadi ezaiogun bere errukia geure buruak pekatari aitortuz. Jesus jauna, bizitza emateraino maite gaituzuna, erruki jauna. Jesus jauna, zenide bezala elkartzen gaituzuna, Kristo erruki. Jesus jauna, zure errukia zera birritzen gaituzuna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ahaltsua. Eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala, betiko bizitzara. Amen. Gloria in excelsis Deo. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zure semeak bere bizitza eskaini aurretik, betiko itunaren opari berria utzi zion Elizari.
Haren maitasun ageri den afaria ospatzera bildu gaituzu gaur hemen. Egizu misterio haundi hau ospatzean, maitasunez eta bizi berriz bete gaitzala. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Israeldarren Paskoa afariaren berri emango digu lehenengo irakurgaiak. Jesus jaunak eta bere ikasleek urtero egin zuten afari hura. Pasko afari berri bihurtu zigun Jesus jaunak. Entzun dezagun. Exodo liburutik. Egun haietan, jaunak honela esan zien Moisesi eta Aaroni Egipto aldean. Hil hau izango duzue hilik handiena. Urtearen lehenengo hila izango duzue. Esaiozue Israel osoari. Hil honen 10ean, guztiok bildots bana hartuko duzue. Familia bakoitzak eta etxe bakoitzak berea. Eta bildotsa jateko, familiakoak aski ez badira, deitu auzoari, eta bildu beharraina lagun. Bakoitzak bere zatia jango du, guztia bukatzeraino. Bildotsa akatsik gabea izango da, aharikoa, urtekoa, naiz arkume, naiz antxume. Bizirik eukiko duzue hilaren 14 arte. Eta Israeldar guztiek ilunabarrean hilko dute. Odola hartu eta igurtzuko dituzue jan duzuen etxeko atearen 2 zotoinak eta ateburua. Gau hartan, zutan errea jango duzue haragia, eta ogi legamigabea eta barazki garratzak. Eta era hontan jango duzue, gerria lotuta, oinetakoak jantzita, makila eskuan, ahal duzuen laizterrenik jango duzue. Paskoa bait da, hau da, jaunaren igarotzea. Gau hartan, ni Egiptoko lurraldetik igaroko naiz, eta Egiptoko lurraldeko lehen ume guztiak hilko ditut. Bai gizonetan, bai abereetan, eta Egiptoko jainkoei berena emango diet. Hala, ni jauna. Zaudeten etxeetan, odola izango da zuen ezaugarri. Odola ikustean, aurrera igaroko naiz, eta ez da zuenean erio zigorrik izango. Nik Egiptoko lurraldea jotzean. Eguna, oroigarri izango duzue eta jai handi egingo diozue jaunari zuen belaunaldietan. Betiko jai egun egingo duzue. Jaunak esana. Jainkoa eta lagun urkoa maitatzea ditugu Jesusen erakutsi nagusi. Gure bizi jokabide nahi dugulako adieraziko dugu esker onezko kalizak Kristoren odolean elkartzen gaitu elkarrekin abestuz. Jesusen afaria kontatzen digun dokumenturik zaharrena entzungo dugu orain.
Jaunaren afaria egitera bildu izen Korintoko elkarteari idatzi zion Paulo apostoluak eskutitzau. Entzun dezagun. San Paulo apostoloak Korintotarrei. Zenideok, jaunagantik harturik daukat nik, neronek zuei eman dizuedan hau. Jesus jaunak saltzekoa zen egunean, gauean, ogia hartu eta esker otoitza eginda, zatitu zuela eta esan. Hau nere gorputza da, zuentzat ematen dena. Egizu hau nere oroigarri. Era berean, kalizarekin ere, afalondoan, hitz hauek esanez. Kaliz hau itun berria da nere odoletan. Egizu hau, edaten duzuen bakoitzean nere oroigarri. Beraz, ogi ontatik jaten eta kaliza ontatik edaten duzuen bakoitzean, jaunaren heriotza adierazten duzue, bera etorri arte. Jaunak esana, Masuak azken afarian bere ikaslei egin zien oinak garbitzea, egintza ezaguratzua da. Elkarren zerbitzari izatea eta elkar maitatzea da Eukaristia ospatzeko baldintza. Evangelio entzuteko prestatuz, abestu dezagun zutik, elkar maite dezagula, zuk maitatu bezala. Jauna zuekin Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik Pasko jai aurrean ikusi zuen Jesusek etorri zitzaiola mundu hontatik bere aitarengana joateko ordua. Eta munduan zeuden beretarrak maite izanik, azkeneraino maitatu zituen. Afaltzen ari ziren. Ordurako etsaiak buruan sartua zion Simon Iskarioteren seme Judasi, Jesusen saldukeria egitea. Jesusek jakinik aitak gauza guztiak eskura eman zizkiola. Jangoikoa gandik zetorrela eta jangoikoa gana zijoala. Jeiki zen, maitik, erantzi zuen soingainekoa, eta esku zapi bat harturik bere gerrian lotu zuen, gero ontzi batu dezbete eta ikaslei oina garbitzen hasi zitzaien. Eta gerrian zeukan esku zapiaz lehortzen. Pedroren gana iritsi zenean honek esan zion, jauna, zuk neri oina garbitu? Eta Jesusek, zuk ez dakizu orain ni egiten ari naizena, geroago ulertuko duzu. Pedrok, zuk ez didazu neri behin ere oini garbituko. Eta Jesusek, garbitzen ez bazaitut, ez duzu zer ikusirik nerekin. Simon Pedrok orduan, jauna, ez oina bakarrik, baita eskuak eta burua ere.
Jesusek erantzun zion, garbitua hartu duenak ez du oinak besterik garbitu beharrik, erabat garbi bai dago. Zuek ere garbi zaudete, baina ez guztiok. Bai zekien, zeinek salduko zuen, horregatik esan zuen, ez zaudete garbi guztiok. Oinak garbitu zizkienean, soingainekoa hartu, eta berriro mailan eseririk honela esan zien. Bai aldakizue zer egin dizuedan. Zuek maisu eta jaun esaten didazue, eta ondo esana, lana izta. Maisu eta jaun izanik oinak garbitu badizkizuet, zuek ere elkarri oinak garbitu behar dizkiezue. Jarraibide eman dizuet, nik zuei egin dizuedana, zuek ere egin dizazuen. Jaunak esana, zuri jauna. Berriro ostegun santu hontan errepikatzen ditugu jaunaren hitzak. Egizue hau nire oroigarri, harridura sortzen digune esaldia, egizue hau nire oroigarri, eta baita zuek ere garbitu oinak elkarri, ikasbide eman dizuet, zuek ere nik zuekin bezala joka dezazuen. Txedaba Jesusen oroigarria, ogia zatitzea, oinak garbitzea. Biek uztarturik. Jesusek azken afarikoan egin zituen bi gestoak, betiko irautea nahi izan zuen, betiko. Eta gizaldiz gizaldi, urtea jun urtea etorri, betiko. Eta ara, gure begian biztan miraria, ez da gaur ere, egun hartako oroigarria oraindik bizirik dirau. Bizirik, mundu osoan. Gaur Aita Santuak presoeri oinak garbituko die Erroman. Eta guk hemen ere bai. Eukaristia ospatuko dugu, baina herrikoak eta kanpotarrak, baina denek bere etxean, denok senide, oinak garbituko diegu. Pozik eta eskeronez beraz. Apal, dudari gabe, baina sendo. Jesusen asmoak gureak egin ditugu. Gureak egin nahi ditugu. Jesusek nahi bezala, Eukaristiaren inguruan, Jesusen taldea izaten jarraitzen dugu. Doai paregabea guretzat. Eta Jesusen proiektua bere egitasmoa, Jangoikoaren erreinua eraikitzen jarraitzen dugu. Hau da, senide elkartasuna egiten, ontasuna, personen arteko esiak kentzen, maitasun solidarioa bultzatzen, mundu gizakoiagoa, eta denentzat duinagoa egiten duen zerbitzu jarrera hartu nahiaz. Eta hau ez guk bakarrik, baizik borondate honeko gizon emakume guztiekin. Egun hartan Jesusek bere mai inguruan bildu zituen adiskideak aulak ziren, gu bezala. Baina bizi izan zituzten sentimentu eta zirrarak handiak izan ziren batez ere, izan zuten Jesusen maitasunaren bizikizuna, maitasuna, betean maitatu zituen, esan digu evangelioak. Belaunikatuta oinak garbitzen hasi zen, morroi izaera hartuz. Bereaz ustuz, esango digo gero Pablo apostoluak. Azkenaren tokian jarriz, berak erakutsi zuen bezala, aurrenekoak azkeneko izango dira. Hau da Jesus, ez da? Ondo gaurko ostegun santukoan, beti, baina ondo begiratu eta barneratu behar dugu irudia, hau da Jesus. Eta gaur ere hori da Jesus. Maitasun
unkigarria. Baziren, bai, bere taldean beste sentimentuak ere. Gu gaur dauzkagun bezalaxe, ezta? Ezin ulertuak, larriak, saldukeria, txipena, beldurra. Guk dauzkagun sentimentu berdinak. Jauna maite dugu, dudarik gabe. Baina aulak gera. Pariseko Notre Dame katedrala erretzen ikustea, hainbaten bihotzak ikutu ditu, zorionez. Harridura sortzeraino. Baina hausele behar bada geure buruari, esan behar diguta, ni behintzat esan nahi diot, neure buruari. Europan eta gure artean, fedea eta humanismoaren baloreak, hauts eta errauts, bihurtzen ari direla ikusteak. Ez naharaziko ote gaitu gure lozorroetatik, gure beldurretatik, gure txipenetik, besteekiko itxitasunetatik eta altxatzen ari garen arresietatik. Hau edanak kalte bat dira gure gizatasunarentzat. Gaur bertan idazle batek egunkari batean idatzi du Jesus itsasora aterako litzake inmigranteak salbatzera gaur egun. Ogia zatitzea, eukaristia, oina garbitzea, zerbitzuaren nagusitasuna, doai dira, suerte bat dira. Horregatik gure egun askotako, igande askotako eukaristia pala, ez da ospakizun estetikoa, ez da aspergarria, ez da anestesia, rito fosilizatua, modan ez dagoena, ez. Guretzat doai ederra da, gizatasun eskola, eta harrera onaren eskola, zenide elkartasunaren eskola. Izan ere, zenide izateak, solidarioak, egiten bai gaitu benetan gizaki duinak. Hau da gure bokazioa, Jesusek desagertzea nahi ez zuena, eta hortarako janaritu gintuen bere gorputz odolekin, bere betirako presentziarekin. Eskerrak, esan dezaigun gaur jaunari, eskerrak Jesus, gaur ere elkartu gaituzu, gaur ere zure elkartegera, gaur ere maite gaituzu, gaur ere maitasun eta zerbitzu jarrerak hartu nahi genituzke. Jauna, eraldatu gaitzazu. Ospatuko dugu, ospatzen ari gera eukaristia, eta indezagun orain beraz oinak garbitzearen oroigarria baitare Jesusen keinua. Oinak garbitzeak zerbitzari garela gogoratzen digu. Maitasunak zerbitzatzera eraman behar gaitu. Kristau elkartea ama behar du izan edo zenide elkartasunaren sakramentu. Bertakoentzat eta etorkinentzat, batez ere beharrean aurkitzen direnentzat. Herriaren erdian gaude zerbitzari bezala. Hori da gure izaera jaunagandik hartua.
Zerbitzu apal bihurturiko gesto hau, maitasun handiaren gestoaren testigu izan gera. Horrelako maitasuna eskatu behar dugu mundu guztiarentzat. Pobrentzat bati bat. Jesus bera dugu bitarteko gure alde. Munduko kristau guztien alde. Jesusek emandako maitasun agindua aleginez bete dezaten, elkarrentzat zerbitzariagoak izanez, maitatuak izan direla gogoan izanik, eska dezaiogun jaunari. Erasotuak eta irailak diren kristau guztien alde, eta egoera zailetan bizi diren kristau elkarte guztien alde. Sendotasuna eta poza jaunagan eta gure elkartasunean aurki dezatela. Eska dezaiogun jaunari. Munduko herri guztien alde, gure herriaren alde bereziki. Jesusen maitasunari darion pakea goza dezaten, guztien arteko solidaritatea indartuz, eska dezaiogun jaunari. Behartzuen alde,